Maia eta Marti, 10. atala, zorioneku euskara. Azken denbora hauetan, Euskaldun Frankok pentsatzen du euskara simplifikatu behar dela. Sintaxia, gramatika, bai eta lexikoa. Inguruko hizkuntzen ereduari ahalik hurbilen izateko moduan. Erranaldi tipoa beraz, subjektua, gehi aditza, gehi osagarria bilakatuko da. Edo, aditza, gehi osagarria, gazteleraz eta frantsesez bezala. Adibidez, nago super urduri perpaus ereduaren irudirat. Askok ez dute maite aditza frasearen bukaeran jartzeko gure joera aspergarri hori. Batzuek, etorkizuneko euskara argi ikusten dute, sare sozialetako hariak aztertzearen ondorioz. Batetik, ergatiboa desagertuko omen da. Ni erosi dut antzeko ahapaldiak gero eta ugariagoak direlako. Bestetik hauero hipotesia bat da nor-nori konjugatzeko modua arriskuan dago. Eman dizu, erantzion eta gisa hortako modeloak zailak direlako ikasteko. Hark eman duzuri forma lasatuagoak hobesteko. Eginkizuna kritikatzen duten ahotsak aditzen dira jadanik. Baina aldaketa horiek behar bada ez dira hain larriak. Euskarak jada bidean dolurik gabe abandonatu ditu mila ezaugarri eta elementu. Adiztrinkoak, hitanoa eta gaurko egoerari egokitzen ez diren hainbat hitz zaharkitu. Bizitza ere halakoxea da, etengabeko galtze metaketa bat, eta hala ere eguneroa berasten gara, hizkuntzarekin berdin. Euskara erraztu hori erabiliko da gaurko euskara konplikatua baino gehiago?